Ongi etorriak izan zaitezte, kafea nespreso elkarrizketetara. Gaur ondalea filma aurkezten dizuegu eta horretarako ba bi gonbidatu zoragarri ditugu ezin hobeak. Asieraltuna zuzendaria eta Marian Fernandez ekoizlaria. Eh Asieraltuna asko ezagutzen duzu, e, baita Marian Fernandez ere, ba filma askoetan euren sinadura utzi dutelako. Besteak beste Amama Urteberri onamona, Kalebegiak arzak, sinz, e, mila sortzion da hogeita mazazpi, bertxolari, haupatxe beste, aguretxe beste, gure oroitzapenak, destierros. Bueno, lista, eh? oparoa duzue. Urteak dara matzazue, gure industriari, ba, bueno, ekarpen, benetan baliotsua eginez, zorionak horregatik, eta, bueno, ongi etorriak izan zaitezte. Esker kasko. Esker kasko. Esan bezala gaur ondalearen inguruan itzegingo dugu, film dokumental bat dugu hau, eta enkargu ziritsi zitzai zuen Txintxua Films zuen ekoizte txera. Zein izan zen, lehenbiziko gauza, zu zuzendari gisa eta zu ekoizle gisa, asier, Marian, zer etorri zitzai zuen burura, enkargua iritsi zitzai zuenean? Bueno, asieran, eh, nik usteot, eh, geixemate ezagutzean ba Kristinaren ibilbidea eta eta bueno ba horrein bi obraren dimentsioa ba ikusita nikuzte ezin izan gendula esetze izan, ez? e, bueno, irla bera oso beresia da, horrein goza interbentzioa ba, aparta eta hasieran ba bueno, iritsi orduko ja bueno, ba esan gendu baietzen, eta ya, ba, handik aste grabatzen ginen. Oseak, izan zen oso, bueno, ba, ba, bueno, suerte bat, esan gendun, ba, ba uste obra horren eh, testigo testigu izatia, ba, erregalo handi bat e, izan dela guretzat, ez? No podíamos dejar pasar esa oportunidad. Eh, cuando llegó esa invitación a ser testigos, como ha dicho Asier, Eh, los, los primeros que, que viéramos todo el proceso hasta ya la obra terminada, eh, vimos que había una responsabilidad de, de documentar ese proceso, que no podía ser algo que ocurriese en nuestro entorno, en nuestra ciudad, de esa, de esa dimensión y de esa importancia y que se quedara sin, sin ser registrado audiovisualmente. A mí, desde la producción, eh, por una parte me pudo la curiosidad de conocer a Cristina y, y poder contemplar de primera mano todo lo que iba a ser la dimensión de esa obra y de alguna manera pensé que las dificultades que podríamos encontrarnos por el camino para financiarlo, porque fue una invitación a hacerlo, pero no un encargo con, un, con una financiación cerrada de antemano. Eh, bueno, pensaba que, que eh, estando detrás la figura de, de Cristina Iglesias, eh, con, con el reconocimiento que ella tiene como artista, la solvencia de Asier como cineasta y ya bueno, pues con la seguridad que tenemos también de, eh, de, de tantos años haciendo, haciendo nuestro trabajo eh, con seriedad, que conseguiríamos eh, financiarlo. Y luego, dos años después, porque justo hace dos años. Que empezamos a, a rodar, era septiembre del, del año 2019. Eh, hemos podido presentarlo en el Cine Maldi, en el Victoria Eugenia. Así que, bueno, creo que de alguna manera eh, podemos estar satisfechos de haber hecho todo este recorrido. Marían, además, la pandemia. Se cruzó, nos, nos cruzó a todo el mundo, a toda la sociedad. Imagino que el plan de rodaje también, pues bueno, eh, se vería afectado. ¿Cómo lo hicisteis? Porque hay tres lugares. Por una parte está Neibar, eh, la empresa Alfa Arte, está la isla, está el estudio de Cristina. Pues eh, de alguna manera también eh, durante la pandemia eh, fuimos unos privilegiados porque es verdad que hubo un momento ter terrible de confinamiento, que fueron 15 días en los que todo estuvo absolutamente parado y bloqueado, pero eh, hubo otras de esas semanas del confinamiento más fuerte, que había un sector eh, industrial y laboral que seguía funcionando. Es decir, las obras en el faro, en la isla... Seguían, seguían realizándose, eh, los trabajadores iban a, a continuar su trabajo, igualmente pasaba en Alfa Arte y nosotros eh, eh, conseguimos que se nos diera también una autorización para poder seguir haciendo nuestro trabajo y siendo como éramos una unidad de rodaje tan chiquitita como que nos íbamos a Sier y yo mano a mano con, con la cámara y bueno, pues pudimos salir en esos momentos tan duros de nuestra de nuestra casa para, para ir a la isla y, y documentar cómo se estaba rodando sí eso fue una fue un regalo Arnas archeo espacio politada isla hola con momento más que tan más que tan eres bacari me grabáchela estaba aquí un momento de repente bueno va parta ba, itxasonduan egotia eta, eta paso singuratuta ba, arna sartzeko toki berezia izan zen. Aproitzatu gendu bai grabatzeko bueno, ba, pandemiaren ba, utxune hori, ez, e, kaleak e, jende utxik, bakar bakarrik, ibrilik ginen hor pasiatzen da, ez. Izan zen oso momentu berezia, ez zerbait eh, importante egin, egiten ari gainean, ba, bezala. Gero asko, plano askia ez ditugu montatu, ba, un hor geratu dira, ez donosti utxik, ez, jende barik. Agian, eh? etorkizunean beste proiektu baterako edo. Hori hilabeteko sorkuntza lana grabatu zenuten, hasier hori editei gelara iristen denean, pentsatzen deneiko komplexua izango zela prozesua, E, eta jekin nahiko nuke ere, hortaz gain, bueno, nork ah, hartu zenuten parte, eta Christine Iglesiasek ere zer izan zuen, ez da? Bai, horre, bueno, gure prozesua oso nahiko naturala izan da, ez? E, iru punto zeuen importantiak e, e, obra honen egitean, ez? Bate, irla bera, horre, interventzio arkitektonikoa, ba, bueno, e, denbora saskos zen, gero alfarten egitezan eskultura, eta hori barko fundizioa da, alfarte enpresa, eta gero Madrien, ba, Cristina Iglesiasi dakan estudioan, ez? Orduan, bueno, denboran zehar, hemen sortzi hogei batetan zehar, jungara grabatzen guzti hori, eta, bueno, ja bukatu zen e, inaugurazio egin zen, eta hor grabatu genituen azken irudiak. Guk hor arte, ba, premontaje batzuk eta pizka materiala, ja nahiko landua egun kaun ikusita, eta, bueno, premontaje batzuk egin da. Baina, bueno, benetan montajea horra zizan, ez, e, baju, ekainean, ez, orduan, bueno, baina un, bueno, material asko, eta, bueno, da prozesu bat zaia, baina aldi berian polita, ez, politena zan lehike, kasu honetan, ez, igual, e, guke guk rodajean ez genuen, nahin beste intervenitu, gure posizioa izan zan, nahiko rutitik eta, eta molestatu gabe, e, Kristina Iglesias nahiko, diskreta da, ez asko gustatzen e, inguruan, eta orduan, bueno, guk errespetu handiz, beti urrinetik eh, krabatu gendun, eta ia intervenitu gabe, ez, ez da, ez dakit fikzio bat egita bezala, hemen urrutitik eta txintxo, txintxo, ez, orduan, material guzti hori hartu, eta gero, ba, montatzeko orduan, bueno, ba, Bada da oso prozesu polita, saia eh? baina politena, ez? Eh? Zer geratzen den kanpoan erabaki, zer barruan? Eta bueno, ba joeten gara pixkat eh, erabaki duen hasieratik eh, modu kronologikoan kontatzea historia. Eta bueno, horrek laguntzen dago, ba bueno, ja struktura bat ematen eh, dotzulako eta pixkat gure lana izan zen pixkat ekilibratzea hiru espazio hoiek, ez? Eh? Eta bai, hiru punto importante hoiek Eta gero, ba, ba, Kristinaren obran eta justo kasu hontan, ba, ondalean natura oso importantea da, ez? Beti, bueno, dago bere obran e, erdigunean dago natura, ez? Eta kasu hontan, ba, zeuskaun e, grabatuak irudi asko, ba, bueno, Irlan, txaso singuratuta inguratuta espazio berezi batean, basoa, eta bertan eh, hainbeste denporan urtar, urtaro ezberdinetan ba, obra egiten egin eh, zanean ba, grabatutako irudi guzti horiek, ba, bueno, nik uste e, eh, lagundu zigutela pizkat ekilibratzen ba, ba, prozesu hori, ez? Eta, Ba, hortxe, jolazia libele ginen, eta nik uste dote eh, fase honetako momenturik importantena izan zen kortea bukatu, irudiak ja, bueno, erabaki ja hau da gure pelikula, eta hortik aurrera e, eh, bai soinua eta musikarekin egin gendun lana, zen, bueno, da pelikula sensoriala edo, bueno, ba, irudioiek ere ematen diote puntola beresi bat, ez? Eta hor gozatu dut e, geixen, Eta, bueno, gero, Kristinari balotuta, ba, bai, Kristinarekin e, montaje hau egin baino lehen, Santelmo Museoan dagoen e, erakusketarako, ba, egin duen kaide tur deitzen diona, ez? Beti berak obra bat bukatzen duen bakoitzean e, ikusentzun bat e, egiten dau, eta kasuentan ba, elkarlanean egin gendun. Beraz, beraz e, gidoia egin zuena eta zuzendaria kasuentan, enten, da bere zerbitzura ez? Eta orduan, ja, bueno, ja oso polita izan zan prozesu hori berakin konpartitzea, Eta ja gero ba, montajean baita ba, ba, jak korte, lehenko korteak injabiatu ginen, ba, berari erakusten, eta berak bere iritzia mute zeban, eta, bueno, ba, ba horri ginen, ez, pizkate, ba, bion artean, ba, bueno, aurrera eramaten pelikula, ez. Kuriosoa da, ze Kristina Iglesiasak beti misterio txua denarekin, ez? E, jokatzen du, jolasten du, ez? Sortzen du. Eta zuentzako erabatean obestean misterio txua ere bazten proiektua bera, ez? nundik hasi, nun bukatuko zen, ze dokumental klase, no arte, pentsatzen da hasier, noarte zure sinadura no jarri bai, baina eraberen errespetatu espazio horiek, ze, ze karpen eman dizu zuri, profesionalki eta pertsonalki esperientzia honek? Bueno, ba, lehenko hau eh, nik uste dut eh, beste baten, kasu eh, ondalearen edo Kristina Iglesiasen eh, mesedetan ipintzean ere lana, ez? Eh? Hori, az, askotan ba, ze komplikatu adan, ba, ez da, mugak bintzea da, ez? Gure mugak ziran ondalea kontatzea, ez Kristina Iglesia buruzko pelikula bat egitea, baizik eta ondalea liburuzkoa egitea pelikula, eta hori, bueno, interesagarria da, zere, muga horiek ere laguntzen dizute, ba, ba fokalizatzera gauza kortxe, ez? Eta, eta oso polita izan da, gero, nik uste dut, e, karo, nik ere, ez dakit, e, eh, nik sentidu behar den nire pelikula egiten nahi nahi zela, be bai, ez modu bat ero Orduan, ba, nik saiatu nahi zena izan da, ba, Kristinaren ba, obra eh, analizatu, ikusi zeintzun dia bene punto importantea, ze, buruz ari dan, ze, buruz eh, obra hori egiten, ze kontatzen duen, eta bueno, ba, nik horre, Arrapatze ditut, ba, gai batzuk, eta, bueno, ba, sinematografikoki kontatu gabe zehaz mehaz, baizik eta irudiekin eta soinuakin zaitzen naiz kontatzen, edo pelikulan behintzate, egoten, estilo hori edo bere izakera hori, ez? modu ba, diskreto batean. Ez? Eta hori izan da gure ba, erronka, ez? nola kontatu Kristinaren imaginarioa edo bere izateko era edo berake kontatu nahi duela, modu sinematografiko batean. Eta bueno, ba horre jolastu dugu bai denborakin, ba hasiratik gure planuak luzeak zian grabatzerako orduan, ez genduen korrika, ez ginian korrika ibiltzen e, setean edo bueno, kasu hontan ba, obran edo alfarte no ibiltzen ginian punto e, kamera puntua onda erabaki eta denbora bete ginian. Piskat, haber segertatzean ikusten, ez? Mikroak eta, bueno, beti gertatzen dia gauza interesantiak horrez. Eta gero aparte, ba, bueno, gero, ba, beste gauza bat importantena, Kristinaren e, obran dagoena da misterioa, ez? E, ilusionismo hori, edo, ba, oso zinearekin zer ikusi asko daukana, ba, ba, bueno, azkenean suspensea da zi, e, zi, zinaren lengaia, le, pelikulen gauzalik importanten, ez? Eta, bueno, ba, hor, e, bueno, ba, hori da, Logan, du frets, Montade hori eta Biok, ba, esaten gendu, ez dugu aziratik obra guztia erakutsiko jungera, poliki, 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 erakusten, ba, nola doan hau, ez? Eta, eta hori izan da gure, horrek izan da gure osagaiak, ba, pelikula egiteko, ez? eta zoragarri egin duzue. Eh? Benetan, bai ez yes, bai, testigantza baten testigo izan zarete, baina horrespetuz eta eta ez, prozesu bat, ez, sortu da. Musikaren inguruan, ze musikak ere, badu, bere protagonismoa, baina agian zuek kontatzen ari zaterete moduan, badaki bigarren plano batean egoten eta akompainamendu egiten, ez. Aitor Etxeberriak egindu musika, Eh, nola erabaki zenuten burrumba da moduko musika bat izan bartza Hau da, itxasua bezalako musika bat e, bezala da? Bueno, aitorre txeverria bera burrumba bat osoa, bere izateko era. Ez, bere pertsona bat, ni lehenko aldisa zan berakin lan bala, bai marianek eta, bueno, txintxuan bai egin gendulan lan eh, koldo almando zen ondarraoak eh, serian. eta, bueno, oso posik eratu ginen, baina nik ez nuen ezagutzen pertsonaik ere, eta... Bueno, berak oso ondo harrapatzen ditu be bai, e, ba pelikularen ba ba esaugarriak, es. Orduan borromba hori da bordina da, kobrea da, e, alfarte da, al eibarren da, sarata, sua, hori hor dago, Eta berak harrapatzen ditu hain ondo kolokatzen ditu bere musikatxoa eta aurkeratzen ditu instrumentoak eta bere gauzatxoiek eta Eta hasieratik ematen dautana dagola hain pentsatu eta hain ondo, ba, bueno, gero korregitze zu pixkat eta eta ja geratzen da betirako, ez? Izan da placer bat berakin lan eitia, bat ez be, bueno, bai, Santi Salvador e, e soinun muntalari eta nasketak egin dituna eta irunan artean, ba, egon garelako egun, egun batzutan disfrutatzen egin beste, ba, korrekzio batzuk egiten eta ba, izan dela oso polita, ez? Pelikula bat egitera korduan, ez dakizu nun egongo dien, ba, punto politak edo importanteak ez? Eta kasuentan, ikusten nik dut, bai montajea loganekin, eta gero, ba, nasketa gelan, bizigen izan genduna, izan zan, bueno, ba, hor konturatzeza, jo, ez? ze, ze gokisadan, goki xadan, musika hau eta soinu hauek, ba, ba, pelikula honentzat eta ze, bueno, suertea dakagun pelikula hau egitea, ba, bizitzeko hori, ez? Eta hori oso, hori gauza politia da, ez? ez az, aurretik ez dakizu, zer gertatuko da, ba, sartze zea hor benga ingo du pelikula hau, eta zoaz egitea, gero, ba, satisfazio puntu horiek, ba, oso politia dira, ez? Ai, dokumentalen magia. Marian, eh... Habéis participado, yo creo, en el Cinemaldi prácticamente en todas las secciones, desde sección oficial, eh, Cinemira, Culinari, Cinema. Eh, sois historia, historia del Cinemaldi. Me gustaría saber, eh, desde que tú lo conoces, tú participas en él, puede ser de forma personal o profesional, que a veces yo creo que son ambas cosas, ¿no? porque nos dedicamos a esto por vocación, ¿cómo ves la evolución del Cinemaldi desde que tú lo conoces hasta el día de hoy? Bueno, no, no puedo diferenciar la evolución del cine Maldi con, con la propia evolución mía ¿no? como profesional. El primer año en el que yo participé en el cine fue el año 97, 1997, con el cortometraje que trajimos Coldo y yo después de haber estado estudiando cine en Nueva York, eh, Racine en se titulaba, que se presentó en la sección Zabaltegui. Con lo cual, desde el 97 y hasta, y hasta hoy, eh, y como bien has comentado, hemos estado siempre de una manera u otra eh, presentando nuestros trabajos, ha sido el Cinemalía ha sido un lugar eh, realmente de acogida y de impulso a nuestros trabajos. Una vez que estaban terminados, ha sido el lugar donde eh, los hemos compartido con, con el público en muchísimas ocasiones, pero también en los últimos años se ha convertido en ese lugar donde el proyecto antes de llegar a ser ya una película terminada, cuando es solamente... Un, un guión o es un work in progress que le llamamos, ¿no? ese primer montaje que todavía no está terminado, hemos podido mostrarlo en las secciones de industria y, y hemos podido darle, darle un empuje ¿no? a nuestros proyectos. Quizás yo lo que siento que más ha evolucionado en el festival es esa parte, la parte de industria. ¿no? Esa parte que es tan importante, que ocurre eh, previo a que acaben eh, siendo las películas, aquello que vemos en, en la pantalla no toda esa parte esa parte de negocio de conspiración de buscar las alianzas de buscar eh, esos compañeros de viaje no y, mmm, eh, eso sí que veo que ha habido estratégicamente un, un esfuerzo grande por parte del festival de, de afianzar toda esa parte, y también siento a su vez que yo misma, como profesional, y también todos los colegas ¿no? Al, alrededor, eh, digamos más, más cercanos, ¿no? los que componemos el, el audiovisual eh, de, vasco, ¿no? el, el de referencia, pues en todos estos años hemos, eh, hemos crecido, hemos crecido en, en profesionales. En madurez y hemos crecido también en, en número. ¿no? Cada vez creo que somos más y más diversos y haciendo las cosas mejor y haciéndolas desde aquí, desde casa, pero siempre con esta visión eh, de apertura al mundo. ¿no? Y, y este es un espacio que es un festival internacional. Tenemos la suerte de que está en Donosti, pero es internacional y nos da esa posibilidad ¿no? realmente de encontrarnos con, con una industria a nivel eh, global. Para, para mí esa es la clave durante el festival. A mí me encanta poder decir, me voy a reservar este día para solo ver pelis y, y meterme de sala en sala, pero la mayor, día, la mayor parte de los días del, del Cinemaldi no, no puedo hacerlo porque realmente hay un espacio de, de trabajo y de industria que es muy importante para que luego puedan llegar las películas. Y la proyección hacia el futuro, ¿cómo sientes el cine Maldi? Bueno, eh, algo que me da mucha alegría de sentir estos días después de, de este año y medio tan, tan oscuro ¿no? que nos ha provocado la, la pandemia es poder encontrarme con, con la gente de la profesión cara a cara ¿no? y, con ese, y con ese encuentro personal y ese calor que da ¿no? lo, la, la cercanía física. Eh, con lo cual creo que el Cinemaldi y todos estos espacios de encuentro para los profesionales y para la industria eh, son fundamentales. Eh, Creo que ningún, ninguna reunión telemática, ningún espacio streaming online eh, puede sustituir a esa, esa parte de la cercanía humana, con lo cual, eh, independientemente de que sabemos que la tecnología está ahí, ha llegado para, para quedarse y por supuesto que va a estar ¿no? toda esa parte online, creo que seguir afianzando en esos eh, lugares de encuentro físico donde, donde podamos trabajar, compartir las películas terminadas y compartir todo ese trabajo. eh previo pues es fundamental, así que creo que se va a profundizar por ahí debería. Eta zuretzat labur mesedez, hasier gogoratu iragana eta etorkizuna, zinemaldiaren zine inguruan. <coughs> bueno, nike beti zinemaldia gogoratzen dut hori urtekin zenbat pelikula ikusten dituan, ba e, ikasle nintzenian, ez? Gero, bueno, uste dute eh, guretako izan dela bultzada haundisa mundoskun sinemaldia, ba, hori esan lehike sinemaldia gatik eh, ba, gaudela askotan zinea egiten, ez? Eh? Horre, movimento asko dagoelako ringuruan, ez? Eh? Bai, eskola, kimuak, eh, bueno, guzti hori, ez? Eh? Eta, eta, bueno, nike, nik gaur egun nian ikusten dut, ba, ba, aldatu dara pixkat, ba, ez dago lako inbeste festa eta inbeste movimiento alde horretatik, ez? Baina, bueno, esin emaldiak mate digu aukera, bat ez be, pantalla handi horretan zineaz gozatzeko, hori netako hori indike magikoa da, eta gainera esan nahi dut, igual, eguneroko bizitzan alde batera usten ari garen ba, ba, jardun bat gertatzen da. Jendea ez da inbeste sinera juten, baina gero zinemaldian festa hortan ba, ba ni geratzen ez txunditu eta ez zala betea naiz eta bueno, pandemiakin, ba, bitik bitik eh, bat utzi dagoen, baina festa bada, ez? Eta niretako hori horrekin geratzen ez, pantalla hundi jendea eta... eta Ba, mundu berriak, e, pelikulek e, dakaten gaitasun hori ba, beste punto batzutara eramateko, edo historia berezia kontatzeko, edo mundu berriak sortzeko kapazita hori jendearikiko, ez? Berok erotasun hori. Eta niretako hori da danak, hori da, zineaz zora garri, mila mila esker, hemen egoteagatik zorionak, ondalearen gatik, eta, bueno, ba, ikus dezagun, zatitxo txiki bat ondalearen inguruan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Esa que hemos creado ahí, de, o sea, con esa sensación de gruta cuando el agua salga por diferentes puntos. Cada punto ves diferente el fondo, ¿no? y cuando estás en este lado es el ángulo en el que ves más el agujero final. donde tienes una experiencia. Es algo que por un lado nos puede ayudar a entender el mundo, pero no te lo explica la obra. Te abre puertas para abrirte al mundo, para abrirte a otros paisajes.